argazki honetan mangalekin, no? Esateko orduan hasi nintzen pixkot. Entrenadore mundu hontako serio pensatzen. Izen handiko entrenatzailea da, oraindik ere hor jarraitzen du, zer ikasi zen duen beraren gandik. Bueno, esateko bera metodologia oso berezia daga, eta da izon bat dena ongi programazio erki iken du. Dena. Futbola utzitakoan, entrenatzaile izan nahi zenuela oso argi zenukan? Ez nahi. Eta esateko lehenbiziko urtean, futbol ikusi gara egin. Lertua, esateko buruz lertua alietu nintzen. Bino gero, hasi nintzen telebistan, partidu komentatzen, eta hor taktikaldetik pixkana, hasi nintzen zerratzen, eta hor duna puntu nintzen entrenadoreko kursora, eta ja pixkana hortik ja aurrera jontzen. Malaga ben izan zenuen lehen esperientzetako bat. Bueno, gero Realera etorri zinen, zuzendari tekniko moduan lehenengo, eta gero entrenatzaile moduan. Bai, esateko txia momentu hobenak Realako, netzat beti momentu hona zen Reala etortzeko, ez? Bino momentu gorrak irau ginen, lehenbizi esaten zuen bezala presupuestokin, dirukin, izugarrizko problema zian, eta dudik gabe horrek talderi ere bai, ez? Begira, zein datorren hemen, garai hartaz hitz egiteko, agurtu dezagun. Eukin nuen, eta guaindik hemen dut, eta kontentu, gainera. Xabi, ze moduz? Esperientzia askokoa eta gainera Realekoa eta Reala maite duen persona hori hala da. Bueno, Jose Mari, entrenatzaile moduan izan zenuen, nola definituko zenuke? Entrenatzaile oso naturala, espontaneoa, karakter handikoa, baina oso gertukoa eta horretzapen hona daukagu. Jokalari moduan, Realaren garairik onena bizi izan zuen. Entrenatzaile moduan behar bada garairik txarrenetarikoa. Gorrenetako. Bueno, nik eta berak bai, niri, esaten dizut, entrenadore bezala talde hartu nunen, ligan bukaera gorra euki ginen, binoi esateko ni jokalarekin ez dut deus zateike, berak bere neurrin mantzuten, eta orduan, esperientzi gorra, bino, esaten dizut, ni pena gehiago ematen dit, berak bizitzutena, ni bizitzu nuen baino. Handia da, hori entrenatzaile batek esatea, jokalaringatik? Bai, urte oso gorra izan zen. Aurreneko urtean Jose Marirekin salbazioa lortu genuen, permanentzia lortu genuen bai momentu txarrean, eta han ondo pasau ginen, eta uste momentu ona bizi izan genitula, baina hurrengo urtean gaizki hasi ginen, asko kostatu. Kalendario gorra tokatu zion, aurten bezala. Eta gaizki hasten zarenen gero ez da erraza gauza aldatzea ez. Reala utzi beharra mingotza izango zen zuretzat, azken baten ez dut uste berdin denik, ez dakit, adibidea jartzea gaitik, Poloniako talde batetik botatzea, edo zure etxeko talde batetik botatzea. Gorra, bino azkenen, hola dia gauza, esaten dizut, ni torri nintzen, jo nintzen, eta torri nintzen bezala, beti errespetokin, nire maitasuna Realakin. Bera nola den futboleko mundua. Gu salbatu ginen hemen zein kontra, Santanderren kontra, Malagan kontra, bat hau txirauzi ginen. Eta salbatu ginen, eta izugarrizko pitada mantziten jokalari ez. Eta niretzat enu sinisten, zertik, beste taldetan ikusi du nikan, holoko situazioa, eta azkeneko momentu salbatzen bali bat dena pozik egoten da, ez? Eta hori lehenbiziko kontrastea. Eta beste zain dizut, niri bota zieten, eta hurrengunen torri nintzanen onara eta jo nintzanen jokalari banaka jo nintzanen, nire Realeko euniko goena. Hola dia gauza, gorra, eta gero ontsa egon, eta zaten zo, bino, ona torri nintzanen, eta ikusi nunen, sentitu, numenpe, han sentitu nuna, zanun ongino. Jo neike, naiz jendek sana o eunkarik sana o bestea, ni nirekin paken jo nintzen. Gero, beste hainbat aldetan egon zara, Polonian, Perun, pentsat mundu ezagutu duzu. Polonian, por ejemplo, oso ongi ondena, izan Europa League jokatu du, Kopako finalera jetu ginen, galdu ginen finala penaltitan. Poloniako etapa, nahiko berezia, nahiko politxea, eta esateko azkeneko etapa bai, enun pensatu binean gorra izango zela Perun. Zuztekan kultura, uste nun zaila izango zela, binoi esateko kultura, kuestioa, profesionalidadea, beste tankera bat da, eta han bai sufritu nula, eta han neonen martxa inun. Osa, zanun, bale, ez dut, ezin dut gehiago. Nik espero dut, handik momentu bat, talde bat, eta aukera on bat torzen zian. Zertik, nik uste dut, bada gatela, bino, esaten, ez tia gauza gatere. Ezin da dena izarra izan, izarrak esaten di asko, handik, eta ezin da Guardiola o Mourinho o ez dikizen, ez da, graxia zaten. Xabi,
konpromisoan jarriko zaitut. Jo dezagun hemendik urte batzutara realean kargu bat daukazula. Ekarriko alzenuke hau entrenatzaile moduan, ezagutzen duzuta. Zautzen, eta behar bada bai, ni berarekin bizi izan nuen esperientzia positiboa izan zen. Oraindik oroitzen naiz, ni oso gaztean nintzela eta Kadizen kapitain bezala jarri zitela, eta ni oso urduri eta harritu nindun, zeren 23-24 urte neuzkan, eta bueno, eta oso oroitzapen ona dezkat Jose Marirekin. Bueno, ongi du, nik egun ematen nahi nuke ba. Aukera etorriko da litzake. Realera etortzera. Erta, Ez da raxa zaten, baina batzutan pasatzen da.